Euskal Autonomia Erkidegoan lurralde bakoitzeko aurrekontuen etorkizuna argitzen joan da pixkanaka. Momentuz, Gipuzkoan bakarrik lortu da aurrekontuen inguruko adostasun bat, Bildu, PSE eta Aralarren artean lortu izan dena. Araban berriz, PPek badakigunez ez du babesik lortu eta urtengo aurrekontu berberak luzatuko dira 2013 urtera. Beraz, Bizkaia da oraindik orain lurralde bakarra aurrekontuen inguruko eztabaidarik izan ez duena. Eta EH Bilduren ustez, gure iritziz, kezkatzekoa da eta arduragabea iruditzen zaigu guztiz, urtea amaitzear dagoen honetan, eztabaidarako datarik ere ez izatea. Hasiera batean, aurrekontuen inguruko eztabaida abenduko azken aste honetan egitea aurreikusita geneukan batzar nagusietako alderdi guztiek. PNV-ek baina, eztabaida hori atzeratzea erabaki du, eta guk nabarmendu nahi dugu, PNV-ek ez duela atzerapen horren inguruan inolako azalpenik eman, eta ez duela argitu atzerapenerako zein motibo izan duen, zein arrazoi izan duen horretarako. Bizkaiarentzako aurrekontuen eztabaidak duen garrantzitzela kontuan hartuta, ezin dugu lertu PNV-ren ilunkeria hau. EH Bildutik uste dugu, Bizkaitarrek lehenbailen behar dituztela gizarte egoera larri honi erantzungo dioten erabakiak hartzea. Beharrak geroz eta handiagoak dira, eta ezinbestekoa da horiei ahalik eta azkarren aurre egitea. Aurrekontuek helburu horretarako tresna bat izan beharko lukete. Horrezegatik, Bizkaiko Aldundiari eskatzen diogu aurrekontuen gaineko eztabaida gehiago ez atzeratzea, eta lehenbailen deitu dezala osoko bilkura. Bizkaiko Aldundia, ordea, eztabaidari heldu beharrean epeak luzatzen ari da. Bizkaiko interes orokorraren gainetik alderdi interesak lehenetsi ditu PNV-ek. Eta argi gelditu da, batzuek aldarrikatzen duten ardura instituzionala noraino iristen den. Era berean, Arabako aurrekontuak onartu gabe gelditu ostean, ikusten ari gara, akordiorako gaitasun aldarrikatzen dutenek, zenbaterainoko zailtasunak dituzten erakunden arteko kromo aldaketa aldapan gora ipintzen zaienean. Kontrako adibidea Gipuzkoan daukagu. Tokiko errealitatea soilik ardatz hartuta, Bildu akordiotara heltzeko kapaz izan da, eta aurrekontuen egonkortasuna bermatzea lortu du. Gainera, justizia sozialean oinarritutako aurrekontuak aurrera ateratzea lortu duela esan dezakegu. Bizkaiko Aldundiak denbora irabazi nahi duela begibistakoa da. PNV-ek Bizkaian akordioak lortzeko dituen zailtasun guztiak direla medio. Bi osoko zuzenketaren eztabaida ekidin nahi du PNV-ek, bai Bilduk eta bai PSE-ek aurkeztutakoak. Bere ahultasuna ahalik eta gehien disimulatu nahi du. Jokamolde horren atzean, Eusko Legebiltzarraren aurrekontuen negoziazioa egon daiteke, eta EH Bildutik adierazi nahi dugu guztiz onartezina dela Bizkaitar guztion aurrekontuak beste erakunde batzuetako negoziazioen menpe jartzea. Arduragabekeria eta errespetu falta itzela iruditzen zaigu. Bizkaiko baliabide ekonomikoen erabilera irizpide horien araberakoa izatea. Berriz azpimarretuko dugu berriro. EH Bildu pres dago gizarte eskubideak erdigunean jarriko dituen aurrekontu eredu bati buruz hitz egiteko. Politika pertsonen zerbitzura jarriko duen ereduaz ari gara, eta ez porlanaren alde eta zenbait interes partikularren alde egingo duen aurrekontu ereduez. PNV-ek beste bilera batera deitu ez gaituen arren, guk norabide horretan jarraituko dugu. Gizarte eragile, sindikatu eta baita alderdi politikoekin ere. Hilabete honetan, bilera rondak egin ditugun bezala, aurrerantzean ere, bide beretik jarraituko dugu. Aurrekontu sozialak aldarrikatzeko helburu bakarrarekin. Eskerrik asko.